Bueno, Josera, konta iguzu, Morgan dago, ez da? Zuen jatetxea, katxi jatetxea. Katxi dago Morgan. Zenbat urte dihua bertan? Bezakit. Gure aitek hartu eban beran 10. Ope. Eurek ben beste aldean, dago diputazio... Zure amona, baina aragatago, eh? Bai, hasi zen, gure aitek ama egon ziren taberna txikitsu bet, herriko tabernia, han saltze esan, danatarikoa. Bai, lehenoko benta horietakoak eta netik, ultramarino, bai, horrekaz, eta hainbet urtien, onoino, denpora asko ez da arte, gu hasigitzen nien, aiketa ama egon ziren nien, areke bien apurtxu bete labor de campo, areke bien jatetxie, ja, movimentuen. Da gero astiro joan gara geuzek egin. Bai, zati beten gendun gero hasigitzen asadoragaz, gero igongitzen komedora kanpli egendu zen, gero zukaldi dana barriztu gendun. Da astiro joan gara geuzek egin. Da oin azkeneko astokeritzen dugune da hoteltxu bet mote dugu. Epa! Dauka bederatzi gela, txikixe, beha txukuna. Aspertu etxe, ateiten zuen gordun, ez da? Egin bide, hortatzen ez da besterik. Bota hori lapurreton natza. Bai, olio, heldu jokoni, eta bota berrekena. Vale. Eta, egia esan, baino beti esentzia mantentzen, ez da? Betiko lapiku, betiko zukaldia, ez da? Ez dako areke. Hola, geuse balazitzu batu egiten duguz, baina, vamos, betikoa. Beti da, gero... Biarra asko egiten dugune da, brazan egiten dugu, genero asko. Eta arekaz, danagaz bailtzen gara, apurtxu bet, geusieri antza emoten. Eta esan dekena brazan, esan dezuna bai, esan duen bezala beti babarrunak oso tipikoak izan dira, baino parrilla ere bai, esan dezun bezala. Bai, arraiak, aragiak, ez da? Ja urte batzuk, ja egin gendun, parrilla egin gendun, da handaukagu beze gurro da bailo, txuletak edimoten dozeko ongoan traile asko, ongo egunetan ibil jogu hiri baten txuletak ukioguz, sarri ez dira horrek, da ibil gara nikoa ondo, asko saltzen da, sobre todo, besegurro da bailo, hori izaten da barazako. Bizigurro da joa zen ezako gustatzen, mika txila. Patrika iesek bestetan nahi, Haututan txitxarro eta sardina. Txitxarro besta txarra, Ni atzuekara da bez txitxarro batzuk ondarrutik, eta... Nik askotan gertatzen, Zaut, getaira guten naiz, txiringito eta sardina sartu dira. Sardin batzuk horre, sardo jar batekin, Beti, sasoako generoa. Sasoiko generoa, guantxe esan dezo bila. Onda. Eta, gainea, zea hundila daka zuen, komedoria. Zenba jende sartzea hor? Askoan, zenta baten egongo dire, 200 gora. 200 gora, ez da? Baina, vamos. Ondo. Eta zenba zaudete lanien oidan aurrera mateko? Asko, gente lar, biharrerako, gerotak izo bihar da. Ez da, baina guain ordutegiak eta bestiak eta koizta arratzalde eta bestia. Horrek ez dizetan errazak lanak lekuen ipitia. Baina, vamos, alegin egiten dugu eta oso gente desentia dakagu biharrerako. Ona, hori oso garrantzitsua dare bai. Generua bezala eta jendiare bai. Ez da, azkenian ekipua ondo. Eta, zesan behar nizun, bertan zenbaten dezue? Bakit kartan lan egiten dezuela, ez dakitaz eguneko menua kasuen azte egunetan? Eguneko menua egiten dugu, azten martetzen detik barikure. Aztelena jai? Aztelena sagrau. Aztelena aprobetsen dugu, garnikero frontoraz bateko talo duzerako. Ona, zuzta ikustea? Bai, puri-purillan dago baina, Ongoan, dabiz, handakagu gure lagun bet, nire lobien lagun bet, zestan dabilena niku ondo, da, aregaz gabizoin apur baten. Ona, berotuta hor, ala baiardo. Ze posa, ez, atikan lehenu batezun galtzear zehola, eta guain ze posa berri hola, kantxak bete eta... Zide, eta garnikia, sobre todo, herri guzti izan, organitxe da, irula berri diferentietan, herri guzti izan dago, ondo. Hau, honez azkizien nola botako. Hor berra bota, hor dago organikoa, ontzi hortan, bai, hortxe bota. Venga, ezin hobe. Eta, esan dezu Morgan da, hola. Baina, zehazki, nun dago Morgan kokatuta?
morga dau, herri haundipi, bueno, morgatik daukaguz, 10-20 kilometron barruen gagoz, Bilbon, Gernik edakogu 10-15 kilometron, eta mugiz edakogu alboan, daukaguz erdi zen. Mugia eta Gernik aldean, ez da? Hor bizi milartin gauz. Herri txikitzu, herri haundize, terrenos, baina jente gitzi bizi gara. Han dago nada, gizenak, balen baserrez gizenekoak, eta ointi horre joan ziren lan semiek, eta astiro bada behizik, gero konstruzioak, beha portxo egize behitzen dari, ez egize behitzi dozkuez. Eta zuen jatetxia zer dago, herrian barruan, o baserri baten, nun dago kokatuta? Ez, dago herrizen barriz horik Andramari hausua, da epicentro, gero beste, dagoen altea beste barriada, dago beste barriada asko, baina txikitzuetanak. Eta handik, hoi minutuen zauz, zein Bilbon, zein Gerniken. Ondo kokatuta da, ez da, kokatuta ondo. Da kamiñota ondo. Zautza bezala, Donostin 20 minutua, Zumaiak, eta ja, hori jo. Hortzeko, arrapatzea, leku egarra. Bueno, lagunak, hemen txindeuna da. Tipula goxatzen jarri, txerriankak martxan jarri, eta hemen ningo deuna hauek esetzen jarri. Emango jo, irekin txiki bat eta gero atea, ez da? Gero mamilatzeko. Bikain. Hauek hemen dazkau. Ingotena da askotan betu, hola, goian gelditzea, eta zulo txiki bat iten bai oso, barroaino sartzen zaio gura. Eta errexago esetzen dira. Horrela, iriki, horrela irurak, eta hau martxan dakau. Eta lehendabiziko urratzak inditugunez, eta hau bideratu dugunez, jungo gea Aldaia tabernara. Ikusiko zuen, zeleku egarra, zeleku mitikoa, eta errezeta betikoa.